Nola iristen da haragia gure platerera? Zer motatako haragia nahi dugu gure etxeetan eta nolako abeltzaintza gure herrietan? Sakanan argi dugu. Tokiko ekoizpen eta elikadura indartzeko bidean gaude. Osasuntsua, iraunkorra eta bidezkoa. Zer behar dugu horretarako? Abeltzainen aktibitatea ezinezkoa da eraldaketa azpiegiturari gabe. Etxarriko udalak, hiltegi abetzeko eta haragi eraldatzeko gune berri bat sortzeko apustua egin du. Kalaska proiektua. Ekimen hau etxarrin kokatzen den arren, eskualdeak bultzatutako proiektua da. Denona. Abeltzain, harategi, jatetxe, zein herritarrentzat. Honi esker, elikadura iraunkorrerako tresna bat daukagu Sakanan. Gurea, tokikoa eta sostengarria den nekazal sektore bat bultza dezagun. Sakanako estrategiaren baitan sustatu da ekimen hau. Nafar gobernuko garapen ekonomikorako sailaren laguntzari esker.